Kaixo, bideo tutorial honen bitartez ikusiko dugu klasean presentzialki eta online jendea duzutenean nola banatu bideoak eta nola entzun bideo hauen ahotsa bai onlineen eta bai presentzialki. E, Presentzialki ari garenean, normalean proiektore edo telebista batera konektatua dugu, beraz audio esarpenetan erabili beharreko altabozak, kasu honetan nik proiektorea dut, Casio aukeratuko genuke eta proba bat egingo dugu eta hor entzuten da. Behin listo dagoenean, bideoak banatzeko bi aukera ditugu. Errexena, bideoa YouTube plataforma ero Vimeo ero antzerako baten edukitzea da. Horrela, interneteko esploratzaileko pestaina baten irekiko genuke bideoa eta miten presentar ahora botoiaren bitartez una pestaña de Chrome esango genioke. Berak detektatzen digu YouTubeko bideoa dugula hemen, konpartir ematen diogu eta ja dagoeneko hau etxean ikusten ari dira eta hemen lokalean proiektorearen bitartez ere ikusten da. Eta play eman eskero. Bueno, ikusten dezutenez ni prozesamentu arazoa ditut, grabatzen ere ari naizelako. Beste aukera bideoak miten bitartez banatzeko bideo lokalena izango litzateke.